Oinarrizko funtzioak. Beno, bideo honetan ezer berririk ez. Berez, aurreko ikasturteetan ikusitako funtzio guztiek laburbildu ditut bideotxo honetan, bai, eta bakoitzaren ezaugarri nabarmenenak birpasatuko ditugu, bale? Loan az gaitezen apurka-apurka. Funtzio linealak. Beno, funtzio linealak lehen mailako ekuazioen bidez deskribatzen dira. Eta zuzen bat den bidez irudikatu. Bale, dira lehenengo mailako ekuazioak eta grafikoki zuzen bat irudikatzen dute, bai? Bale, gogoratu, hau zela adierazpen funtzio linealen adierazpen orokorra, bai? Horrelako forma zeukatela, non M malda funtzio linearen malda izango litzateke edo zuzenaren malda, eta N funtzioak I ardatzean duen ebaki puntua. Bale. Gogoratu ere, beste funtzio linealen beste adierazpen edo ekuazioaren beste adierazpen posible bat hau zela, bai, puntua eta malda geneukanean, honela adierazi genezakela ere gure ekuazioa, bai, non M malda izango litzateken eta x0 eta y0 puntuaren koordenatuak. Gogoratu ere, bi puntu edukita nola kalkulatzen genuen malda, bai, I aldagaien arteko diferentzia, oda, I biken I bat, zati X aldagaien arteko diferentzia, bai, X biken X bat, eta positiboa zenean malda funtzioa gorakorra da, hau da, zuzena gorantz egiten du, eta funtzioa berakorra zen, oza, malda negatiboa zenean funtzioa berakorra, bai? Bale, gogoratu ere, zuzen normala nola kalkulatzen genuen, edo zuzen batekiko perpendikularra, egiten genuen gauza bakarra zen, zuzen horren maldari buelta eman, bat zati M jarri eta negatiboan, bai? Eta honela erekitzen genuen zuzen berri hau jatorrizko horren perpendikularra edo normala izango litzateke, bai? Bale, zuzen horizontala, I berdin K, adierazpenak ematen digu, bai? Non I denbora guztian den zenbaki bat, horregatik horizontal bat irudikatzen da, bai? Zuzen vertikala X berdin K izango litzateke, non X denbora guztian den zenbaki berdina, beraz horregatik zuzen vertikal bat edukiko genuke, bai? Bale, hau funtzio linealei dagokienean. Funtzio kuadratikoak. Bueno, hauek bigarren mailako ekuazioen bidez deskribatzen dira. Eta parabolen bidez irudikatzen dira. Gogoratu, funtzio kuadratikoen adierazpen orokorra hau zela, bai? Non A ezin den inoiz 0 izan ere A parametro hau 0 izango balitz, gai hau 0 izango litzateke. Eta hain zuzen hau da bigarren mailako gaia. Hau 0 izango balitz ja, gure adierazpena litzateke bigarren mailako izango, ez? Horregatik ezin den inoiz 0 izan. Bale, eta A, B eta C beraz dira zenbakiak, bai? Non A ezin den 0 izan, bale. Gogoratu ere parabolaren erpinaren X koordenatua nola kalkulatzen genuen, bai, erpinaren X hori kalkulatzen genuen, minus B, zati bi A eginda, bai, parametro hau, zati bi aldiz, hau eginda, bai. Eta gero I koordenatua ateratzeko, hemen ateratzen dugun X, ordezkatzen dugu funtzioan, bale. Bueno, birpaso moduan ere, A, B eta C koefiziente horiek parabolaren forman eragina daukate, bai, ikusiko dugu zer eragin daukan bakoitzak. Orduan, A, 0 baino handiago denean edo positiboa, parabolaren adarrek, hau izango litzateke egitute, gora, bai. Kasu honetan, parabola hau, A, parabola honen A, izango litzateke X berri honen koefizientea, kasu honetan bat, positiboa, beraz horregatik parabolak egiten du gora. Bai, negatiboa izango balitz A, egingo luke behera. Bai, eta Aren balio absolutuak edo A zenbat eta handiago izan, parabola orduan eta zabalagoa izango da, eta alderantziz, bale? Bale. Bestetik C parametroak esaten digu erpina X ardatzaren gainetik zenbat unitate kokatzen dugun gora edo bera. Adibidez, kasu honetan C plus bat denez, erpina hongo litzateke unitate bat gora I ardatzean, bai, X ardatzetik unitate bat gora. Eta kasu honetan, minus bi denez, erpina hongo litzateke bi unitate bera, bai, I ardatzo hartan, bale. Eta B balioak, bai, mugitzen digu gure parabola, bai, I ardatzetik, bai, aurreko biak, fijatzen bazarete, I ardatzean kokatuta daude erpinak, eta kasu honetan, bueno, daute kokatuta I ardatzean, ez daukatelako B parametrorik, bai, baina hauek, bai, B parametroa hau da, X-a daukan gaia honek badauka eta honek ere bai,
horrek egiten du mugitze erpina iardatz horretatik, bale? B parametroak mugitzen du erpina eskerrera edo eskumara, bale? Beno, hauek parametro horren irakurketa egin alizateko, pixkatxo bat errepasatxo bat. Bale, erro funtzioak. Bueno, OX edo X ardatzaren gaineko parabola erdien bidez adierazten dira. Beraz, parabola erdiak dira. Bai, hau izango litzateke erro baten adierazpen orokorra, bai, non K den zenbaki bat, bai, erro KX eta K 0 baino handiago izan behar da, bale? Bale, hauen errokarratuen definizio eremua 0tik infinitora izango litzateke, bai, 0 baino txikiagoa ezin da izan, ze erro negatiborik litzateke existituko, bai? Bueno, hau errotzaia bikoitia delako, bai? Errotzaia kasu honetan errokarratua delako. Errotzaia negatiboa izango balitz, posible da errokizuna edo barrukoa negatiboa izatea, bai? Eta errotzaile bakoitien erroak definizio eremoa elitzateke hau, baizik eta R, edozein zenbaki izan daiteke X, bai? Bueno, hemen adibidetxo batzuk, bai? Ikusten dugu moduan, I berdin erroek izan hemen gorriz, bada parabola erdi bat, bai? Etzana, bai? Aurreko parabolak zeuden horrela, bai? Esan dezakegu, etzana aurrekoen aldean, hauek direla etzanak, bai? Bueno, eta ikur negatibo bat jartzen bat diogo horretik, erro horrek egiten du simetrikoki, baina beherantz, bai? Eta gero, zenbaki bat biderkatzen bat diogu, zabalagoa izango litzateke, eta zenbakia txikia izango balitz, txikiagoa, erdia adibidez, estutuko genuke, bai? Bueno, sin más. Alderantzizko proportzionaltasun funtzioa, bale? Hiperbolen bidez, adierazten dira, bai? Mendaukagu, I berdin adibidez zenbaki bat zati X, bai? Hau izango litzateke alderantzizko proportzionaltasun funtzio bat, bai? Non X, logikamente, ezin den 0 izan. Zeren zatiki batean, izendatzailea ezin da 0 izan, bai? Bale. Beraz, definizio eremua izango litzateke funtzio hauetan zenbaki erreal guztiak ken 0, bale? Edo izendatzailea 0 egiten duten balioak, bai? Bale. Adibidez hemen daukagu I berdin lau zati X funtzioa, eta konturatzen zareten moduan, bi hemen hiperbola bada, bai? Eta bi asintota ditugu, bat vertikala eta horizontala. Inoiz ez dutena gure funtzioak inoiz ez ditu asintota hauek zeharkatuko, bai? X berdin 0 asintota vertikala eta Y berdin 0 asintota horizontala, bai? Eta honelako gauza bat izango litzateke, bai? Irudikapena. Balioak eman da, gizue beti irudikatu desekola. X 0 ez da existitzen, esan dugu moduan, X bat denean, ordezkatzen dugu, eta berzera ateratzen zegoen. Lau zati bat, lau, orduan X bat denean, I da lau. Hemen txe, hau izango litzateke, puntu eta horrela irudikatuko genuke gure alderantzizko proportzionaltasun funtzioa, bai? Bale. Hau bera, baina ikur negatibo bat edukiko bagenu, biratu, ateratzen zeguna da, honelako forma duen funtzioa, bai? Bale, beste gabe. Geratu zaitezte daukan formarekin, bai? Hiperbola bat dela, eta positiboa denean kuadrantea eta kuadrante honetan kokatzen dela, eta negatiboa izan dezkero kuadrante honetan. Halare esan duana, balioak emanez, ikusi dezakegu non erortzen den, bai? Eta asintotak, horizontala eta vertikala. Bale, besterik gabe. Funtzio esponentzialak, bai? Honelako adierazpenak izango lirateke, bai? Berretzailea daukatenak adibidez, A berrekiz, bai? Non A, 0 baino handiago den, eta, logikamente ere, ez den 0, bai? 0 berre dozen zenbaki bestela izango litzateke denbora guztian 0. Orduan, I berdin 0, litzateke esponentzial bat izango, bai? Baizik eta horizontal bat, bale? Hauen definizio eremua esponentzialetan X-ak hartu ezak edozein balio, beraz R izango litzateke, eta ezaugarri berezi batzuk, bai? A, bat baino handiago bada, bai? Funtzioa gorakorra da izango litzateke hemen gorriz margotu dugun hause, bai? Adibidez, I berdin B ber X, bai? Ikusten dugun moduan A, bai? Hause, bat baino handiago da, kasu honetan da bi, eta adierazpena ateratzen dugun moduan, esan dugun moduan da gorakorra. Aldiz, A parametro hau 0 eta bat artean
balio hori badauka, 0 eta 1 arteko balio badauka, funtzioa beherakorra da. Adibidez hemen, erdia berrekiz, edo 0,5 berrekiz egin da, funtzio esponentzial honek forma beherakorra du, bai? Eta gero oso ezaugarri berezi eta garrantzitsua, bai? Hauek beti, fijatzen bazarete, edozein funtzio esponentzial pasatzen da 0, 1 puntutik, guztiak. Zergatik, x 0 denean, y da 1. A ber, x 0 denean, edozein zenbaki ber 0, eman behar digu y 1. Vale? Horregatik guztiak pasatzen dira 0, 1 puntutik, bai? Eta bestetik ere, 1 a puntutik ere, bai? Zergatik, berretzailea 1 denean, x-a 1 denean, funtzioa izango da haren balioa. Horregatik beti pasako dira, adibidez, hau a denez bi, pasatzen da 1 bi puntutik. Eta hau denez a, kasu honetan 0,5, pasatzen da 1 0,5 puntutik, bai? Bueno, funtzio esponentzialak oso azkar hasten dira ikusten duzuen moduan, bai? Askotan erabiltzen da jergan. Hasi zan, esponentzialki, baina geroz da, bai? Erabiltzen da hizkuntza arruntan ere, bai, zehozer asko onditzen dela adierazteko. Vale, funtzio logaritmikoak. I berdin logaritmo x a oinarrian, bai? Non a bat baino handiagoa den, bai? Oinarria bat baino handiagoa den, bale. Logaritmoen, edozein logaritmoen definizio eremoa, 0tik infinitora litzateke, bai? 0 ezingo litzateke inoiz izan, bai? 0ren logaritmoa ez delako existitzen, bale? Bale. Forma izango litzateke honelako zehozer, bai? Non beti pasatuko diren 1 0 puntutik, zergatik baten edozein oinarri daukagula. Baten logaritmoa beti delako 0, bale? Edozein oinarri edukita, berdin da. Horregatik, 1 0 puntutik beti pasako da, bai? Eta hemen egongo da, asintota vertikal bat x berdin 0, bai? Gure logaritmo inoiz ezingo da 0 izan. Horregatik, 0 puntu hemen definizio eremuan ez dut sartu, bale? Ez da sartzen. Bale, ez ditzateke logaritmoaren adierazpen, bai? Bale. Eta aztu zeit esatea, hori, logaritmoak gorrakorrak direla eta oso astiro hasten direla, bale? Bale. Esponentzialen kontra, hauek oso astiro hasten dira, bale? Gorrakorrak dira, baina oso poliki, bale? Zatika definituriko funtzioak, bueno. Hauek, funtzio hauen adierazpen analitikoak, zenbait formula behar ditu. Eta horietako bakoitzak funtzioaren zati zehatz bateko jokaera zehazten du. Bale, begiratu adibidez hemen, zenbait formula, bai? Lehenengo kasu honetan, funtzionek bi adar lituzke, bai? Adarra hau eta beste adarra hau, bai? Eta horregatik izaten da, adierazpen ezberdina behar ditugula. Edo beste adibide bat izan diteke, hauxe, bai? Kasu honetan honek 3 adar ditu, bai? Tarte bakoitzean, funtzioa irudikatuko dugu dagokion funtzio zatiarekin, bai? Bale. Eta grafikoki adierazteko nahikoa da esan duguna zati bakoitza adierazten jakitea eta lotze puntuetan zer jarrera duen arretaz aztertzea. Hau da, funtzioa tarte horiek, adar horiek lotura puntu horietan zer gertatzen den aztertzea kontu handiz, bai? Ordan, adibidez, goazen grafikatzera lehenengo zatikako funtzioa, bale? X bi baino txikiago edo berdin denean, funtzioak X balio du. Eta X bi baino handiago den balioetarako funtzioak denbora guztian bat balioko du. Beraz, honen grafiko izango litzateke honelako gauza bat. Y berdin X funtzioa izango litzateke X berdin bi puntu honetaraino, hemen puntua beteta margotu dut, izan ere hemen zati honetan sartzen da berdin bi, bai? Eta beste aldetik, bi baino handiago den balioetarako denbora guztien funtzioak bat balio du, beraz, horizontal hau litzateke y berdin bat, bai? Eta hemen puntu hau irekita, bai? Ba, zer gertatzen da hemen lotura puntu honetan? Ba, eten bat daukagula, bai? Eta kasu honetan, eten hau izango litzateke salto finitu bat, bai? Bueno, eten motak eta aurrerago emango ditugu, bale? Bueno, eta beste adierazpen, beste funtzio hau ere, 3 adar hauen adierazpena, honelako grafika bat izango litzateke, bai? 0 baino txikiago den balioetarako parabola, horizontala y berdin bat horizontala
0tik laura, eta gero lautik aurrera, x-ken iru zuzen funtzio lineal hori, bai? Hauxe. Bale, orduan, sin más, bai, adierazteko, zati bakoitza jakin behar dugu adierazten da, listo, bai? Bale. Balio absolutua, eta honekin amaitzen dugu, balio absolutu funtzioa, azken finean, zatika definituriko funtzio bat bezala, adieraziko dugu errezago irudikatzeko, bai? Adibidez, i berdin xen balio absolutua, zatika definitzeko zera egiten dugu, bai? Ni badakit, funtzioanek denbora guztian balio positiboak ematen dizkidala, bai? Beraz, biratu, definituko dut minus x bezala negatiboan, x negatiboa denean, x 0 baino txikiago denean, izan ere horrela minus eta x negatiboa denez minus x, xen balioa negatiboa denean, positibo geratuko zait, betetzen da balio absolutua, 0 denean, bezango da x 0 denean, bai, balio absolutuak 0 balio hartuko du x 0 denean bakarrik, eta gero x positiboa denean, funtzioa izango da x, bai, horrela, balio absolutua bermatzen dugu, bai, azkenean, da, adieraztea hau, hiru funtzioa darra hauen bitartez, bai? Bale, eta orain, marrazteko orduan, marraztuko genuke, zatikako funtzio bat bezala, bai? 0 baino txikiago diren baloreak hemen ordezkatuz, hause edukiko genuke, lehenengo zati hau, eta gero 0tik aurrera, beste hau, bai? Bale, absolitzateke, balio absolutua funtzioa, bai? Orduan, ekiko bagenu balio absoluturaren barruan beste adierazpen bat, x gehi iru adibidez edo dena delakoa, minus guztiari, minus batek eragin da, minus x gehi iru, hori izango litzateke 0 baino txikiago den baloretarako, eta x gehi iru normal, 0 baino handiago den baloretarako. Baina, bueno, hau, ariketetan agertuko denez, lasai, ulertuko duzu errezago, bale? Bueno, hausi izan da, birpaso nahiko majo bat.